Bai, beste gabe, animatzeko, ez aukitzeko beldurrikan gure gana gerturatzeko, ze badakigu jende asko dola, igual bere kuadria animatu ez dena, una fairaro dena delako, eta badola jende norbanako asko dola gerturatu nahiko lukena, orduan, beldurrik ez aukitzeko, gu superreirekia gaudela, jende guztian gana, momenturo arratsalde gau parte polit bat pasa nahi dugula, eta hoi beha nahi dugula euki berriozarren de bai, herritikan jun nahi dugu herri izaerakin, ze daude herri asko, joten dienak herri moduan, blokean, orduan gure bai badakago helburu bezala hoi, eta beste gabe animatzeko, Gazteon eskutikeko sarrerak ere salgai daude, Kastrondak azute autobusea apuntatzeko aukera, eta aurten gaina aberri egunian de loiteko aukera egongo da Berriozarren, ez urtetan ez, baina Berriozar Iruñatik gertu donez, aurten de aukera egongo da, orduan, besti gabe animatu, eta bertan ikusiko dugu elkar.